Dice Miquel. Zer? Gaur oso triste nago. Bai? Animatuko dinozu. Bai, animatuko gizona. Zer nahizu, txiste bat kontatzea? Bale. Beira, kontatu gizu. Gizon bat sartzen da arategi batea, eta esaten dio, atzu, emango jazu txerri buru hori. Eta arakinak esaten dio, ho, espilua data. Txiste hori ez dago gustatu. Ez duzu farrik egin? Ez. Ze garrantzitsua den gaur egun farrekitea, ez da ikar? Bai, hori bai. Haizu, eta gaur hortaz hitz egiten badugu? Ondo. Ikasten badugu farrekitea? Bai. Eta zein garrantzitsua den gure bizitzan barregiteari? Bai. Goazen ba, hortaz hitz egingo dugu. Goazen ba. Venga. Egun ere egin barra farra. Kaixo, kiepa ratxaldeon, ongi altzatea. Venga, bagozen, hau baitu. Zer egiten dezute barre tailerrean? Gure tailerretan dinamikak egiten ditugu. Aurrak gainenean bezala jolasteko, dantzatzeko eta barre egiteko. Garrantzitsua da barre egitea? Bai, oso garrantzitsua. Barre egiteak positibotasunari hurbitzen gaitu eta erlazatu egiten gara. Barrea jendea bateratzen du. Aizu Itxaso, eta nola eragiten digu barre egiteak, ez dakit, fizikoki, psikologikoki? Psikologikoki, arazoak ez ditugu hain larriak ikusten. Fizikoki, gorputza erlazatzen du eta ariketa fizikoa bezala da. Nekatu egiten gaitu eta hobetolo egiten laguntzen digu. Eta zeren bila etortzen da jendea? Laguntzen die? Festa ezberdina bat egin nahi dute laguntaldeak, une txar bat pasatzen ari diren pertsonak eta barre egin nahi dutenak, baina ez dakitela nola. Eta ze motako jendea etortzen da? Heldua, gaztea? Denetarik, bai heldua, bai gaztea. Erakutsiko diguzue zer egiten dezuten, tailerrean. Bai, noski, jarri hau. Venga ba, ke guai, hau gustatzen zait pila bat ditu erau jartzea. Ja, ber, bai. Ja! Ha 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 ha! Uuuu! Ho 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 ho. Ze ongi, ni pasatu dut oso, hain ere hanka. Gortu zait, bai, gortutan nago ezke denbora asko egon gara hor. Gortu ina izaito, ja berrogeita bosurte ditu, Aitor. Hombre! Hola, batizunan, arratsalde hon. Alaz de zuzen, harremana duzu umorearekin, barrearekin. Bagia esan urte batzuk dara matzat bakarrizketa komikoak egiten. Eta hortxe dago nire harremana, humorarekin. Nola ikasten da monologoa egiten? Jo, ba, egia esan ez dakit nola ikasi dudan. Ni prestatu naiz aktore izateko, berez. Baina gero, ba, komikoak betidanik asko gustatu izan zaizkit, eta humore pila bat ikusi dut. Eta gero da praktika batez ere. Eta ikasten da publiko aurrean egoten, eta ikusten pixka bat zer funtzionatzen duen, zer kez, eta horrela. Eta zuri zer ematen dizu postasun gehiago? Zuk barra egitea, edo ikustea jendeak zurekin farra egiten duela. Ba, betetzen hau gehiago barrea eragitea. Eragitea. Esan. Bai. Azko ze polikiagoa da. Postasun pila bat emate ditu. Nezaz, humorea sortu egiten da. Sortu egiten da. Eta magia badan. Eman ezen duke aholku bat egunero barra egiteko. Ba, begira, aholku oberena da, pasatzen naizen edozein egoera, txarra edo zaila izan daitekela, baina beti begiratu dezakezula beste ikuspuntu batetik adidez. Nola egin dezaket barre honi buruz, urte bat pasatzen danean, adibidez, ez? Humorearekin nola lan egiten dugu, humorea da tragedia gehi denbora. Eta beti, distantzia bat dagoenean, beti indezakezu barre edozein egoera dataz. Alazne, placer bat ongi segi. Berdin. Oso nazarat horrela jarraitu, ikusiko dugu urrengo lana. Eta urrengo arte, bale? Oso ondo. Gauza bat ingo du, Farrez joango gara, Aitor! Gero arte! Ze ongi pasatu egun, Aitor! Niko zongi, gaur ikasi dugu zer den, onola egin bar den farra. Zuk ikasi alduzu? Bai. Oso ongi. Horrela egin bar da. Baitare, oso importantea da egunero farra egitea. Zuk egiten alduzu, Aitor? Bai. Bizitzak hori behar du. Bai.
farre egitea eta humore izatea. Zer iduritzen zaizu bukatzen badugu farrez?